Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Eta bizitza honetako heriotza lokarrietatik askatuta, emaiozu zure aurpegiaren aurrera agertzea piztuera egunean. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Nik, Juanek, mintzo bat entzun nuen zerutik, eta horrela esan zidan, idatzi ezazu. Zorionekoak jaunarengan hitzen diren dira. Bai, hala dio espirituak, har dezatela atzeren beren nekeetatik. Lagun bait dituzte beren egite honak. Jaunak zara. Eskerrak ditu. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldiatan, Jesusek honela esan zien bere ikaslei, ez izan bihotz larririk, sinistu ezazue jangoikoarengan, eta sinistu nigan ere. Nere aitaren etxean bizitoki asko da. Hala ez balitz, esango aldizuen nik zuentzako tokia eratzen noala. Joan eta tokia eratu ondoren, etorriko naiz berriro, eta nerekin hartuko zaituzten. Ni nagoen toki berean, zuek ere egon zaitezten. Badakizue, ni noan tokirako bidea. Tomasek orduan, jauna, ez dakigu nora zoazen, eta nola jakin bidea. Eta Jesusek, dinaiz bidea, egia eta bizia, ez dijoa inor aitaren gana, nere bitartez ez bada. Jaunak esana. Eskerrak. Kristau bihar ospatuko dugu Jesusen jaiotza. Oraitara 2000 urte. Estalte pobre batean, hau txiki bat jaio zela, batez ere guri ulertzea emateko
jangoikoak maite gaituela. Jangoikoa maitasuna dela. Jangoikoak horregatik egin gaituela. Konsiderazio horrek hori da Jesusen borondatea, gugan halako bakea sortu beharko duke. Jaunak ez du nahi, gu estuasunez, ikaraz, bildurrez bizitzerik nahi. Baizik eta konfiantza, bake eta zorionez. Bizitzak gorabera asko ditu, momentu oso zailak eduki ditzazke, baina edozein kasutan Jesusek nahi du guk ez dezakula errealitate hori ahaztu. Berak maite gaituela. Gu salbatzera etortzeko gizaki egin dela, gure antzeko denetan bekatuan izan ezik. Eta jangoikoak maite gaituela, egin gaituela, gure bizitza ez dela kasualitate huts bat. Eta jangoikoa gainera, Jesusek erakutsi digun bezala, errukitzua dela konsideratzeak, sinistunaren bihotzean halako bake handi bat sortu beharko luke. Horregatik, heriotza naiz eta beti errealitate gogorra izan, separazio delako, nahi du Jesusek sekulan ez dadila izan itxaropen gabea. Gaurkoan, Jose Luis Esperitzeko hemen elkartu bera. Bere bizitza luzearen ondoren, hain zuzen ere, bera pertsona sinistuna eta hala jaiozak bezala, hala hilda baitaren kristau bezala. Sakramentu guztik hartuta, prest jangoikoarekin topo egiteko. Bere jaiotza ospatzen dugun bezberan hemen despeditzen ari geran honetan. Iruñeko Martezarrean jaioa eta Leitzara lanera etorria. Eta hemen erarki gustora egon da bertako bilakatu zen Jose Luis. Hemen bere lanak eta bere gauza guztik eginda. Familia maite zuen eta bere pozik handiena bere bildobak eman izan diote azken urte hauetan. Gaurkoan bere azken arnasaren ondoren hemen txelkartu bera. Alde batetik, berari despedida hauek egiteko. Bestetik, familikoai gure gertutasuna agertzeko. Eta azkenik, itxaropenez eta izugarrizko konfiantzaz jangoikoari goiko zeruan ardezala eskatzeko. Handik, Jose Luisek gurean egin dezan. Dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Yeah.
saludokoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jakoikoari eskaintzerakoan. Hain favorezten eta gizona salvatzeko. Jainko guztizona, Jose Luis, zure sarritzariaren salamarenago eskaintzen dizugu opari hau, eta haustez eskatzen, zure semea salbatzaileko duenak, epailero bitxu arki bezala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zurekin. Bera guztien aldeita, gu guztiok betiako hiri ez daitezen. Gehiago gainik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi daitezen. Horregatik egin taldeekin batean, oresten zaitugu, ozen beterik kantatzen dela. Afalondoan berdikan izanturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartza zuen eta edatu guztiok hau ere odolaren kanizan da, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, nekatuak markatzeko isuriko dena, egizue hau nere hori gari. Eta apaiek eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin baitzala.
Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu gaitasun zora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin, eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxaropenean doan diren gure esatidea. Jose Luis eta gure hiltako guztiak, arretzatzen zeure aurpegaren argi. Erruki izakizkipu arren, guzti honetiko bizitzaile txedezan. Tangoikoaren Maria doazuaren. Terezen Alfose santuarekin, apostolu santuekin, San Miguelekin eta gizarte guztietan zure desene izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun, Jesukristo zure zenearen bitartez. Honekin aldez, honekin eta honetan, zure aita, jangoikoan guztien hori, beste santuarekin batean, oze da aitza guztia, gizan eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agituta erakutxiari jarraituz, minur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaikuzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerpetatik garri bizi daitezen eta estuakietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zait gaudela. Zure ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna zure esanada apostoluei baina uzten dizuet ere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren bakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eta eskurik eman gabe emaiozue bakea ekarri. Jangoikoaren gutxak, Lezione su munduko pekatua, erukito. Tangoikoarekin dosa, erukito. Eba iruzuzaki. Hora hemen jangoikoaren gutxak, munduko bekatuak entzen duena, zorion suak jaunaren gutxak. Haunan ez ezin ere etxean sartzeko, baina zentrizatzen eta sendatu zen.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean. Eskerrik asko gaur honea etorri zareten guztioi, familiari gure samina honetan laguntzera, Jose Luisi azken agurra egitera, eta Jangoikoari bere animaren alde erregutzera. En nombre de la familia, en nombre de la parroquia, muchas gracias a todos los que habéis acudido hoy aquí, a acompañar a la familia en estos momentos de dolor, a despedir a José Luis y a rezar a Dios por el eterno descanso de su alma. Ohitura dugun bezala, datorren igandean ere, 27an, 11etako mezetan oso bereziki gogoan izango dugu Jose Luis. Eta, orain bukatu horretik, azken erresponsoa egin bezala. Jose Luis, zure sarritzaria, salgaria, argi eta pakeren bizilekura. Beraren alde ospatu egiten bazko sakramentua Jesu Kristo gure jauna bitartez. Jaun zuekin, dedikazta izatela gainko guztialduna gaitak eta semiak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean.